Gaurkoan Bidasoako ahotsak saioaren barnean eszenatokia aldatu dugu eta Urdanibia plazaraino hurbildu gara, hain zuzen ere Irungo musikari bati elkarrizketa egiteko, eta kasu honetan kamera aurrean Eneritz Dueso dugu, hain zuzen ere Eneritz Furiak bezala ezaguna dena, eta konta iguzu nola ikusten duzu zure burua momentu honetan musikaren munduan. Pasa ditut hilabete batzuk pixka bat geldirik, beste konpromezu batzuengatik, baina egia da nik normalan horrela funtzionatzen dudala, disko bat atera, kontzertuak eman urte betez edo, eta gero geldialdi txiki bat egiten dut. Eta nenbilen disko berria grabatzeko asmotan orain, baina nuen hor nonbait gordeta ideia ia atera nuen kantu etatik bigarrenari, bi kantu eta atera behin nituen iaz, bideoklipa egiteko eta egun batean animatu ginen, eta nahiko do it yourself formatuan egin genuen bideoklipa orain gutxi, eta horretan nabil orain berriz kontzertuak jotzeko asmotan eta. Bale, komentatu duzuna, Zaldi Zuria da zure azken lana, ez dakit nondik datorren ideia edo zer adierazi nahi izan duzun horren bitartez? Berez, singlearen izena zen Zaldi Zuria Maskara, eta badira bi kantu niretzat nolabait elkarrekin doazenak. Zaldi Zuriak hitz egiten du apur bat, Zaldi Zuria izango litzateke niretzat behintzat, ezakit unikornio moduko bat, edo ezakit lotu dezakegu amodio platonikoarekin edo obsesioekin eta bar, eta ironiazko kantua da, eta bigarrena berriz da, ezakit, ideia guzti horiek kendu, maskara aurpegi aurretik kendu eta nolabait biluztu eta natural bizitzari buruz olako sentimenduak edo olako zerak. Eta egin nuen lehenengo bideoklipa maskararena nahiko esperimentala edo, esperimentu bat zen bideoklipa baino gehiago, eta gero Zaldi Zuria egin nuen eta mamu baten bidez irudikatu dut Zaldi Zuri edo unikornio delako hori bideoklipean edo. Primeran eta komentatzen zenigun, abesti berria atera duzula, baina ez dakit noiz izango duzun asmoa diskoa publikatzeko, prozesu horren barruan zauden edo nola dauden gauzak? Izatez ez dute egingo ohiko zera, normala musikariek ateratzen dute single bat bi kantukoa edo kantu batekoa eta gero txertatzen dute diskoan. Nire hurrengo diskoan ez dira etorriko bi kantu hauek izan dira zerbait anekdotikoa ia, nahiz eta niretzat disko bat den hori ere. Baina ari naizela hurrengo diskoarekin lanean, eta egin batean, zentzu batean, eukiko dute zer ikusia bi kantu hauekin, zeren nolabait soinua aldatzen ahal egin du naiz, ez da hain akustikoa naiz eta hor jarraitzen duen muin horrek edo, eta joko dut pixka bat kantu ambientalagoetara edo, eta prozesuan dago, pentsatu nahi dut udaberria pasa baino lehen eskuartean izango dugula disko hori. Bale, eta bakarlari moduan zure lehen diskoa behin publikatuta, ez dakit orain esperientzia hori nabarituko duzun, errazagoa zainzun edo erosoagoa aurkitzen zaren musika mundu honetan? Egia esan alde batetik erosoago nago bakardade horretan hasieran baino, egia da kantuak konposatzen hasi nintzenean beldurra handiena hori zela, taula gainera bakarrik ateratzea, eta horregatik sortu nuen hasiera batean Kasernarat izeneko talde bat lagun batzuekin. Eta gero bakarkakoari heldu nion, orain esperientzia gehiago daukat eta hortaz erosoago sentitzen ez zentzu horretan, baina baita ere balio izan dit musika beste modu batean bizitzeko eta esate baterako bidaiatzerakoan edo dena delakoa bakarrik baldin manoa behintzat, bakarrik inolako laguntzari gabe harremantzeko jendearekin eta ezagutzeko gehiago, ezakit. Eta gero komentatzen zenuena, abestiak sortzeaz gainera ere, artistek beste lan batzuk egin behar dituzte, horien artean, adibidez bideoklipak grabatzea, nola moldatzen zara gauza horiekin. Hasieran komentatzen zenuen, hori bakarrik egiteko ideia zenuela, bakarlari moduan hasi behar zinenean, oraindik ideia horri eusten diozu? Uste dut tarte batez eutxiko didala horri. Ez nukenik sortuko talde bat, baina talde bat sortuko banu ez dut uste Eneritz Furiak proiektuarekin lotuta izango zenik, hau da egin ezake talde bat berdintzait rock talde bat edo elektronika talde bat edo dena delakoa, baina ez proiektu honi lotua. Orduan pentsatzen dudala bakarka jarraitzea oraingoz badirudi luze. Eta gero beste galderari erantzunez, egia da alde batetik hasiera batean baliabide falta baten erantzuna zen zerbait, zela diseinua nik nire kabuz egitea, bideoklipa nire kabuz egitea eta promozioa eta abar,
bihurtu dela nolabait nire lan egiteko modua, eta ezagutu dut jende gehiago autogestioan aritzen dena, eta gustatzen zait lan egiteko modu hori, askatasun handia ematen dit, nahiz eta lan karga handiagoa izan. Eta ez dut deskartatzen bihar norbaiti hotxe egitea, berarekin lan egiteko edo kolaboratzeko, baina hori izan da razoia, hasiera batean baliabide falta zen, eta orain nire lan egiteko modua da. Eta lan egiterako orduan ez dakit zure buruari erreferenterik diozun edo musika munduan hori inspirazioa ematen dizun norbait duzun? Hamaika esan nitzake, baina agian musikalki oso urruti gauden arren, esate baterako autogestioaren zentzuan Labasu rapera, ez dakit nola esan euskaraz hori ongi, rap kantaria lagun handia dut eta miresten dut bere lan egiteko grina hori, bera ezaguna da Euskal Herri mailan eta hala ere gai da gestionatzeko badaukan lan guztia. Eta gero agian musikalki, ezakit esate baterako Mukuru kolektiboan dauden Peru Galbete, H, Pascal Irigoyen, Kaskezur eta talde guzti hauek miresten ditut nolabait. Nahiko benetako musika egiten dutela iruditzen zait, ez daudelako hain menpe agian merkatuak zer eskatzen duen edo zer entzuten den une bakoitzan, egiten dute eta kitxo. Esango nuke inspirazio iturri bi ezberdin direla horiek. Eta zure musikan lehen planora euskara ikarri duzu, uste alduzu euskara musikaren munduan lekua egiteko modua alde da edo nolakoa da euskararekin musikan lan egitea? Ahobiko labana bezala da, alde batetik egia da non zauden arabera aurre iritzi batzuk egongo direla zurekiko eta gero belarriaren kontuan ni beti aipatzen dut, oso ohituta gaude esate baterako ingelesezko musika entzuten eta sonoridadea, hau da, musika nola moldarazten duen, oso ezberdina da. Baina gero alde batetik jende asko harritzen da eta aurre iritziak zituen pertsona hori bera etortzen zaizu esan ez zaizu, ez nuen uste hau gustatzen zitzaidanik eta atsegin egin zait edo gustatu zait ez dakit zein arrazoigatik. Orduan, ezberdin izateak beti badu alde on eta txar bat, baina ingelesez kantatzeak edukiko dituen bezala abantaiak eta desabantaiak ez da. Orduan, hori izan da nire hautua naturala zaidalako, besterik gabe. Primeran eta tozen hilabeteetarako ez dakit hitzordurik finkaturik duzun, kontzerturen bat edo aipatu dezakezun datarik? Abenduan oraingoz gogoan dudan data garrantzitsuena izango da abenduaren 6an, Pikara magazin, aldizkari eta prentsazerak ospatuko du bere 10. urte hurrena, ni harrituta gelditu nintzen 10 urte zeramatzatela esan ziatenean nola pasatzen den denbora. Eta horrez gain, beraientzako espreski diseinatu eta sortu duten garagardo bat aurkeztuko dute eta egun horretan jotzen arituko naiz. Eta gero asmoa dudala urtarrileko lehen astea nolabait ongi hasteko eta kontzertu batzuk emateko, baina ez daude erabat lotuta oraindik. Badakit batzuk Araban izango direla, beste batzuk Lapurdin, ikusiko dugu eta argitaratuko ditut nire sareetan eta abar. Ados, eta elkarrizketarekin amaitzeko etorkizunari begira ez dakit zeintzuk diren zuren planak edo zein helburu ezartzen dizkiozun zure buruari? Saiatzen naiz bizitzen pixka bat etorkizun hurbilari begira oso luzera jarri gabe eta esan dudana, hori udaberria baina lehen disko berria atera nahiko nuke, berez lehenago atera nahi nuen gauza bada, baina bizitza batzuetan horrelakoa da. Eta jotzen jarraitzea eta hazten jarraitzea ekarriko du gero, etorri behar dena, baina hori ikasten jarraitzea eta egiten jarraitzea besterik gabe. Primeran eneritz hauxe izan daena, eskerrik asko zure denboraregatik eta zure pausoak gertutik jarraituko ditugu. Mila esker zuei.